Aurreko bideoan ikusi dugu nola egin gertaera normal bat. Orain ikusiko dugu nola egin gonbidapen bat, adibidez bilera bat egiteko. Erabiliko dugu berriro Froga G Suite egutegia eta orduan edozein egunetan sakatuko dugu eta sortuko dugu gertaera, gonbidapena kasu honetan. Izenean jarriko diogu bilera. Hemen ziurtatuko dugu zein egutegitan gauden, Froga G Suite, eta zuzen aukera gehiago sakatu. Aukera gehiago horretan berriro hemendik hasi behar gara, egun osoan ez noski. Ordu konkretu batean, ordu zehatz batean izango da. Orduan kenduko dugu egun osoarena eta jarriko dugu ordua. Adibidez 10etatik 11etara. Beste aukerak berdin utziko ditugu, ziurtatuko dugu ondo dauden edo, batez ere berriro bada ezpada egutegia, berriro jarri ahal dugu kokapen bat, zein geletan egingo dugun, adibidez jarriko dugu hirugarrena gelan, eta hemen jakinarazpen bat nahi badugu, abisatzeko ikusi genuen moduan aurretik edo. Baina orain bilera bat denez, hemen bai ziurtatu behar dugu haiek ikusiko dutela eta erantzungo dutela. Orduan gonbidatuak, gehituko ditugu gonbidatuak. Bilera bat baldin bada, behar bada bakarrik pertsona konkretu batzuekin egingo dugu. Kasu honetan nik jarriko dut ikasle 0 bat, gehitu ahal dugu gonbidatu gehiago, eta zerrenda bat egin. Eta orduan, hemen kontuz gonbidatuen baimenak. Zer egin ahal dute gonbidatuek gertaera horretan edo gonbidapen horretan? Gertaera aldatu, beste batzuk gonbidatu, gonbidatuen zerrenda ikusi, normalean nahi ez badugu ezer egin haiek, orduan kenduko dugu hau, ezin dute gertaera aldatu, ezin dute beste batzuk gonbidatu, eta bakarrik ikusi ahal dute gonbidatuen zerrenda, bilerara joango diren pertsonen zerrenda. Hemen daukagu gelak baita ere, baina hemen gela hauek bakarrik agertuko zaizkizue zuen G Suite administratzaileak baldin baditu gehituta gela batzuk edo leku batzuk bilerak edo gertaerak egiteko. Niri hemen agertzen zaizkit berritzeguneko, gela batzuk, zuei behar bada ezer ez agertu, administratzaileak gehitu behar dituelako administratzaile panelean, G Suite administratzaile panelean. Orduan, utziko dugu dagoen moduan eta gordeko dugu. Gonbidapen bat bidaliko diogu ikasle 0 bati edo gonbidatu ditugunei eta onartu. Baldin bagoaz, hemen sortu da ja bilera gertaera, eta orain baldin bagoaz ikaslearen kontura, berriro kargatuko dugu orria, eta hemen ikusi ahal dugu ja agertu zaiola bilera. Hemen dauka bilera, eta sakatzen badu gainean, ikusiko du nola dauka hor bileraren xehetasunak. Bere kontu, bere korreoan ere, jaso du email bat. Email bat bilerara gonbidatzen. Eta sartzen bada bertan ikusiko du nola bilera hor dagoen eta badauka eremu bat jartzeko joango den ala ez. Behar bada ez ala bai. Sakatzen badu baietz joango dela, ziurtatuko du hor egongo dela egun horretan, eta bueltatzen bagara irakaslearen kontura, badaezpada berriro kargatuko dugu, Eta bilera gertaeran sakatzen badugu, hemen ikusi ahal du ja nola gonbidatu batek, ikasle 0 batek, erantzun duela bai joango dela. Hemen dago tik berde bat, horrek esan nahi du ikasle batek ziurtatu duela joango dela bilera horretara. Berdin gertatuko da beste gonbidatu guztiekin. Eta orduan jakin ahal dugu beti bilera horretara joango diren pertsonak, edo baten batek arazoren bat duen joateko.